Oraingoan, biderketa ikasiko dugu. Zenbaki hamartarrekin nola egiten diren biderketak. Beno, hau ere oso sinplea da. Biderketak egiteko, biderketa normalak bezala egiten dugu. Adibidez, 26,85 bider 9,7. Fija zaitez, kasu honetan, berdin zaigu komaren gainean ipintzea edo ez. Ez dauka zer ikusirik, eta ikusiko duzu berehala zergatik. Zer egiten da? Lehenengo gauza. Koma gaztu, eta ez baleude bezala biderketa egin, normala. Hau da, 7 bider zenbaki osoa, 9 bider zenbaki osoa. Egizu. Badago, biderketa egin da. Orain arte ez dugu ezer berririk egin. Biderkatu dugu, zenbaki honekin, komak begiratu gabe. Eta orain, koma non ipiniko dugu. Argi dago koma bat egon behar duela. Zergatik, hemen daude, 2 zifra hamartar, eta hemen bat, ezin da izan, gero biderkatzerakoan halako zenbaki luzea eman. Argi dago, hamartarren bat egon behar dela. Zenbat? Oso erreza. Zenbat zifra hamartar daude bi hauek kontatuta? Bat, bi, hau da, komaren atzean bat eta bi, komaren atzean beste bat. Guztira, 3. Bai, ulertzen dugu? Komaren atzean lehenengo zenbakiak bat eta bi. Komaren atzean bigarren zenbakiak bat, bi, 3. Bale? Beko zenbakira goaz eta atzetik hasita kontatzen dugu hori. 3, bat, bi eta 3. 3 zifra hamartar, 3 zifra hamartar. Emaitza da 260,455. Bai? Beste bat egingo dugu. Oraingoan berriro ere diktatuko dizut, bai? 27 unitate eta 9 hamarren. 27 unitate eta 9 hamarren. Badago? 27 unitate, 9 hamarren. Bider. 6 hamarren. Bai, bakarrik hori. 6 hamarren. Nola idazten da 6 hamarren bakarrik? Horrela, bai? Horrela idatzi duzu, 6 hamarren ez badago besterik, unitateen tokian 0 bat ipini behar dut. Bai? Biderketa egingo dugu. Venga, egizu. Eta lehen esan dugun moduan, biderketa eginda, koma kontuan izan gabe, zer egin behar dugu? Bakarrik, 6 zifra biderkatu goiko zenbakiarekin. Zergatik bakarrik 6 zifra? Besterik ez dagolako, 0a ez dut biderkatu behar, argi dago 0 emango duela. 6 bider 9, 94, 6 bider 7, egin dugu. Eman digun zenbakia, hemen dago, baina koma ipintzea falta da. Non ipini beharko dut koma? Gogoratu. Zenbat zifra hamartar daude biderka gaien artean? Beti, koma non dagoen ikusita, eskuinera daudenak zifra hamartarrak dira, bai? Hemen bat, hemen beste bat guztira, hori da, 2. 2 zifra hamartar, bat eta 2, koma horregongo da. 2 zifra hamartar. 2 biren artean, 2 zifra hamartar. Ulertu duzu? Beste adibide bat ipiniko dugu oraindik. Bai? Diktatuko dizut berriro. 72 unitate, 6 hamarren. 72 unitate, 6 hamarren. Idatzi duzu? 72 unitate, 6 hamarren. Horrela da. Bider. 80 unitate, 3 hamarren. 80 unitate, 3 hamarren. Horrela idatzi duzu,
konprobatu, bai? Ia, biderketa egingo dugu. Lehenengo lerroa egin dut, hau da, 3 bider goiko zenbakia. Bigarrena egitera noa, eta gogoratu nahi dizuet gauza bat. 0 bada, batzuetan ohitura duzu ipintzeko 0, 0, 0, 0, 0. Baina hori ez da beharrezkoa. Lagungarria egiten bazaizu eta horrela hobetu ulertzen baduzu, oraindik ipina dituzu, baina hobe da ohitura kentzea. Eta 0 izango denez lerro oso bat 0 beterik, hau da, hau dana 0 beterik, urrengoa 8aren biderkadura egiten dugunean, urrengo eskailera hasiko da zifra bat onuntzago. Guk hori egingo dugu. Espazio hau libre utziko dugu, espazio hau libre utziko dugu, 0en lerroa hor egongo zelako, eta 8arena hemen hasiko da. Ados? Venga, saiatu egiten horrela. Beno, hemen daukagu biderketa eginda. Fija zaitez ondo, biderkatu dugu eta gero zenbatu dugu. Zenbat zifra martar daude goiko zenbaki bietan? Lehenengoan, 1, 6. Bigarrenean, 1, 3. Guztira, 2. Ona gatoz eta 1, 2, eta hor daukagu koma. 5.850 unitate, 38 eunen. Eta orain, praktikatzera.